Arratsaldeon, mila esker eta ongi etorriak izan denak Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko Hezkuntza Berrikuntza Zentroak antolatutako 8. webinar honetara. Gaurkoan, plazerra handia da guretzat gure lankide ohi eta lagun Nerea Alzola izatea gure artean. Beraz, ezer baino lehenago, Nerea, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagaitik. Askok ezagutuko duzue Nerea, baina bi hitz esatea gustatuko litzaidake. Barnekotasunean, justizia sozialean, irakasleen prestakuntzan, haur hezkuntzan eta haur literaturan besteak beste, aditua eta aritua da Nerea Alzola, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzailea izan da urte askotan, eta gaurkoan ikusiko duzuenez, pentsatzeko eta idaztekoan ez du formarik galdu. Nereak gaurkoan barnekotasunaren gaia dakar, izan ere, bizi dugun ezohiko egoerak aukera eman digu patxadaz ahaztutako hainbat alderdiri begiratzeko. Baina hasi baino lehenago kontutxo praktiko batzuk. Gogoratu, mesedez zuen eskumako aldean txatgela duzuela eta galderak botatzeko gelatxoa. Hitzaldian zehar edo hitzaldi ostean edozein zalantza edo galdera izan ez gero, mesedez bertan idatzi zuzenean eta hitzaldia amaitzerakoan nik helaraziko dizkiot Nereari zuek izandako zalantzak eta galderak. Orduan, lasai parte hartu, animatu eta jakin ere saioa grabatzen ari garela eta mezu elektronikoz bidaliko dizuegula grabazioa behin hitzaldia bukatuta. Gainera, jakin ere UESiko YouTubeko kanalean egongo dela ikusgai, bai eta orain arte izan ditugun webinar guztiak. Eta orain bai, ni isildu egingo naiz, eta Nerea, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko gonbiteagatik. Benetan, esan dizut lehen, honek eman dit aukera, pixka bat, pentsatzeko, idazteko, hortan asko eskertzen dizuet gonbidapena eta aukera hau ematea, ezta? Bueno, nik idatzi egin dut nire hitzalditxoa gurotelako gauza batzuk kontatzea eta ez galtzeko. Orduan, hasteko, esan beharko nuke, Nagorek eskatu zidan konfinamentuotik, barnekotasuna konfinamentu garaian, ezta? Edo COVID garaian. Bueno, alde batetik, neure esperientziatik hitz egingo dut, eta bigarrenik pribilegio egoeratik hitz egingo dut. Osea, alde batetik aukera izan dut etxean egoteko, beste askok ez dutena izan, hori laburtuz, eta etxe barruan egoteko kondizio oso honekin, ezta? Kondizio ekonomikoak, espazioa, afektoa, en fin. Hortik hitz egiten dut, baina kontziente oso privilegio handia izan dudala, ezta. Hitzalditxo hau 3 zatitan banatu dut. Alde batetik egingo dut zer da barnekotasuna niretzat, zeri deitzen diogun edo deitzen diodan. Bigarrena, honek zekarpen edo zer eskaintzen digun edo barnekotasunak, eta hirugarrena barnekotasuna eta hitzaldiare gaia, ezta? Konfinamentu honetan zerbait ikasi dugun edo nun gaude. Bueno, orduan lehenengoko zatia hasteko, zer da barnekotasuna ikusten didazue bai. Zeri deitzen diogu, barnekotasuna. Ematen du barnea eta kanpoa bi mundu desberdina direla, baina ez da horrela. Bat gara, dana lotuta dago, eta horrez dago diferentziarik, barnea, kanpoa, horregatik, gure diskursoan oso ezaguna dana, horregatik behar dugu hezkuntza integrala, hezkuntza osoa. Dana arlo, aspektu guztiak hartzen duen hezkuntza.
barnekotasuna eta politika, barnekotasuna eta gorputza, barnekotasuna eta zientzia, barnekotasuna eta etika, derrigorrez lotuta doaz. Hortan, hori da lehengoko aspektua oso importantia dena, ezta? Eta aspekto honi, barnekotasun gizakiaren edo bizitzaren aspekto hau, neuretzat nik esango nuke dela entzumenaren esperientzia. Entzumenaren esperientzia. Norberaren bihotza entzutea, neure barnea, neure zena, eta ikastea biluzik egoten maskararik gabe, roli gabe, ez dakit lortzen dugun, inoiz, baina da ikasketa bat, ez da? Hau oso errez esaten da eta oso zaila da egitea. Baina, sarritan, nik dut, ez garela ausartzen, basamortu, konbilen artean, ez da? Horretan sartzen, eta gelditzen gara, entzun gabe gure ondoa. Gustatzen zein niri asko Sante Superiren esalditxo bat, berak esaten zuen, lo bello del desierto es que en algún lugar esconde un pozo. Basamertuaren edertasuna da nonbait putzu bat eskutatzen duela. Gure ondoan dago putzua, oasia. Eta, ene ustez, hori aurkitu behar dugu. Bakarra gara, bakarrak, baina ez gaude bakarrik. Basamortuan, bakardadean, gizaki, gizadi, mundua, historia, unibertsoarekin, eta denekin, bat egiten dugu. Eta ene ustez transcendentzia hori izan daiteke. Ni baino haratago joatea. Eta salto hau, irtete hau, esan dezakegu tradizio espiritual eta filosofiko guztiak landu dutela. Ataratzea salto hori, eta transcendentzia deitzen den salto hori. Eta entzumen hori lantzeko, praktikatzeko behar duguna da isiltasuna. Isilik egon, gelditu eta entzun. Mendian txoriak entzuteko isilik egon behar gara. Haizea entzuteko isilik egon behar gara. Belarren nabardurak eta loren nabardurak edertasuna entzuteko, ikusteko isilik egon behar gara. Musika entzuteko isilik egon behar gara. Ahots disonanteak ere bai, entzuteko isilik egon behar gara. Isiltasuna praktikatu behar dugu. Hortan, entzumena baldin bada, barnekotasuna, isilik ez baldin bada gelditzen, ezin dugu entzun. Hori, zengo litzake, niretzat eurlako, printzipio bat, labur esan da, ez da, zer dan, edo zer, dan, edo barnekotasuna. Aspekto hori, gizakiaren aspekto hori. Hortan, bigarren zatira pasatuta, eta labur be esan da, ez da, entzumen horrek, niretzat, planteatu naz, ez da, hau prestatzen, zer eskaintzen dugu. Isiltasun horrek, zer ematen digu. Eta aipatu behar ditut aspekto batzuk niretzat garrantzitsua direnak. Ez daude danak, baina batzuk importantia direnak. Alde batetik ezagutza sakona, ezagutza erreala, ezagutza
fundamentozko ezagutza. Neure ezagutza, gai naiz onerako eta txarrerako, oso aberatsa naiz, oso kapasa, oso simpatika, oso tal, eta aldi berean oso ahula naiz, auskorra, argia eta iluntasuna naiz, ausarta eta beldurtia naiz, eta bar. Ene ustez eta esperientziatik hitz egiten dut, isiltasunak ematen digu sensibilitate handia, entzumen fina, usaimen fina, ñabardurak bereizteko. Eta neure iparrorratza noruntz doan, noruntz nahi dudan joatea, hortik, ñabardura bereizteko. Ezagutza honek, esaten dit, humanoa naiz, humanoen artean. Ez naz superwoman, ez Superman, ez desastre bat, ez naz humanoa humanoen artean. Eta honek, ene ustez ematen digu, bihotz bigunagoa. Ez da, batzutan, giro batzutan ez dago oso modan, bihotz biguna izatea, nik pentsatzen dut bihotz biguna dela gizakiaren lorpen bat, ez da? Hobeto ulertzeko hainbat egoera, hainbat jente, hainbat problema, hainbat gauza. Eta ezagutza honetan, gure sustraia lantzen ditugu, eta lantzen dugu gure historia, gure memoria, neure zauriak, neure lorpenak, gure herriaren memoria ere bai, herriaren memoria, gizakiaren memoria, eta arienaz lantzen neure askatasuna, beldurri gabe neure irudi edo maskarak galtzeko, neu izateko askatasuna. Bidea ez da erreza, baina hor goaz, ez da, hortan ezagutza honetan, pentsago dela liberazio bide importante bat. Joan San Astian entzun nun hitzaldi bat, Rafa Justeren emandako hitzaldi bat, neuroteknologiaren inguruan, eta, interesgarria, eta bera planteatzen zuen, bigarren errenazimenduaren aurrean gaudela. Esaten zuen, un segundo renacimiento, ez da? Planteatzen zuen, hau izen dela, guretzat tsunami bat, baina tsunami pila daukagu, asko daukagu aurrean, ez da? Eta ez dakit, virusa bada, baina pobrezia beste bada, klima aldaketa beste bada, hainbat infekzio eta etorriko direnak, arma nuklearrak, arma bakteriologikoak, eta abar. Eta tsunamia daude, zientziak izugarrizko aurrerapenak egiten ditu, eta hori da izugarri edarra, eta berak esaten zuen, eta nik hau gunguro eta azpimarratzea, eta lotzea nire ezagutza horrekin, oinarrizko galderak mahai gainean jartzen zaizkigula. Nor nahi dugu izan? Zer nahi dugu? Nor? Zein da gizakiaren muina? Nora nahi dugu joan? Gauza bera, nik entzun nion Rafa Just, eta berarekin nago, galdera, denak dauzkagun galdera horrik, ez da. Bigarren ekarpen edo bat, niretzat, isiltasuna praktikatzen dugunean, eda gertu dagoenaren balorazioa.
gure esku dagoenaren balorazioa. Ematen digu txikiaren txikia baloratzea, ezta? Txikia. Gertu dagoena. Garrantzi gabekoa. Nik ez apresiatzeko almen hori haunditu egiten dela. Eta hemendik bi jarrera ikusten ditut lantzen direla, ezta? Bi jarrera, bizitzeko moduak edo. Alde batetik, eskerronaren esperientzian sakontzen dugu. Eta konsientea gara dena jasotzen dugula. Dena. Doainik. Eta kontzientzia horrek laguntzen digu konkistatik harrerara pasatzen. Hau da, oso zaila. Baina konkistatik harrerara pasatzen. Sarritan, niaren defentsan jartzen ditugu gure indarrak. Neure afirmazioan, neure inposaketan. Eta eskerronarekin, esperientzia honekin, esperientzia da, ez da teoria bat, ez da idea bat eskerronaren esperientzia honekin, erori egiten zaizkigu beldur horrek. Borroka horiek. Eta irekiagoak gaude gure nia galtzeko. Ondorioz, harremanak guztiz aldatzen dira, eta konfiantzan oinarritutako harremanak eraiki aldira. Huezin, hau horretaz asko hitz egin da. Konfiantzan oinarritutako harremanak. Proiektu pedagogiko berrietan konfiantzan oinarritutako harremanak. Baina konfiantzan oinarritutako harremanak ez badugu lantzen benetan sustraitik, agian oso azalezko konfiantza lantzen ari gara, ezta? Bueno. Eta bigarrena, hor txikiaren balorazio horrek zer ekartzen digun, niretzat jarrera etiko oso importanteak. Gutxiagoarekin algara bizi. Ez dugu asko behar gure eguneroko bizitza disfrutatzeko. Ez dugu konsumitzerik, eta konsumitzerik. Gauzen eta personen zaintzan, edo gauzen eta personen zaintza bihur daiteke bizitzaren ardatza. Hasi gaitezke kultura sinpleagoa maitatzen eta klinez kulturatik ataratzen. Pentsatzen dut, dela pauso oso importantea ez da. Gauza txikiekin hasita eta abar, baina jarrera hori lantzen ari da. Bueno, eta aurrekoekin lotuta, lantzen ari garena isiltasunarekin eta barnekotasunarekin da, nahiz eta kontradiktoria, ematen du kontradiktoria dela, baina hasieratik esan dutena, barnekotasuna ez badago lotuta politikarekin, ez badago lotuta etikarekin, ez da barnekotasuna, da auskalo zer dan, ez da? Hortan, lantzen dugu bestearen zentzua. Neure egotik ateratzen digu. Eta hori tradizio, espiritual, guztiak planteatzen dute. Beste entzuteko, ikusteko, errespetatzeko, sensibilitatea garatzen ari gara. Solidarioa sentitzen naiz, eta bide horretan aurkitu dezaket neure garapena, eta neure zoriontasuna. Sakon entzuten ikastea, ni pentsatzen dut, dela sakon entzuten ikastea izen behar da hezkuntzaren apostu bat.
sentiberatasuna estea, eta personak, aur, gazte, heldu, izan daitezela gai entzuteko gure mundua. Baina deiadar isilak ere bai, ez ditugunak entzuten, ez ditugunak ikusten. Hortan da, gauza da, mundura zabaltzea, eta gertatzen dena unkitu eta rapa gaitzala. Hori izango litzake labur esan da, niretzat, gutxienez aspekto garrantzitsuena lantzen ditugunak barnekotasunarekin. Eta konfinamentu honetan, zerbait ikasi dugu, etxe barruan egon gara, baina ez dakit gelditu garen, edo nahiko gelditu garen. Edozein ganorazko ikasketa egiteko, edozein aldaketa eskatzen du denbora. Eta, gai honetan, eta zuekin konpartitzen ditut nire ikeskak eta nire zalantzak. Hemendik aurrera dienetanak zalantzikurrarekin, ez da? Gure sistema oso indartsua da. Hortan, nik ez dakit zerbait aldatu dugun, zerbait ikasi dugun, eta ez da? Nola izeten ari dan konfinamentu irtera, eta bar. Baina, hala eta guztiz, pentsatzen dut, aparientzietatik haratago begiratu behar dugula. Eta hortik begiratuta, aipatuko ditut niretzat, eta galdera moduan, baina irekitzen direla olako pista interesgarri batzuk, ezta? Alde batetik bat, eta honetaz asko hitz egin da, hitzaldi askotan, artikulu askotan, gure prepotentzia agian ukituta, pixka bat ukitu da, pixka bat erori da, pixkatxo bat, baina galdera ikurrarekin planteatzen dut, ez da? Egia da, hilabete hauetan, sentitu dula beldurra, frustrazioa, utxunia, segurtasun eza, tristezia, bakardadea, zenbat jente egondan, eta nik hainbat ezagutzen dut, pixka bat oso deprimituta, oso, benetan giza kondizioa ukitzen ari gara, ez da? Gaixotasuna eta heriotza, eta mina, eta holako sentimento oso sakonak eta tristeak frentean, ondoan izan ditugu, ez da? Eta nik hemen galdera, ez da? Humiliagoak egingo gara? Humiliagoak izango gara? Humus, lurraren seme-alabak garela konturatuko gara? Osa, pixka bat, gehiago konturatuko gara. Hori lehenengoko galdera, pista bat, ez da, erreflexionatzeko. Bigarren bat, batzuk apreziatu dugu izan dugun isiltasuna. Hori, jente aski, isiltasuna, ez da, kaletan, giroa, txoriak entzuten ziren, zegoen olako burrumbala kotxirik ez. Nik honekin, egia da, batzuentzat, isiltasun hori oso triste izan dela, eta oso tristea, eta gainera, arrazoiak egon di, ez da. Baina, nik urupen nuke azpimarratzea gozatxo bat, ez da. Praktikatzen denean isiltasuna, pixka bat, gustu hartzen diozu. Hitzak agian gutxitu egiten dira, baina densitate hartzen dute. Harremanak agian, ez gutxitu, baina hitz gutxikin, beste harreman motak, hartzen dute densitatea ere bai.
Hori da beste pista bat. Osea, isiltasunak gustoa hartzen diozu. Eta ematen dizu densitatea, bizitzari beste densitate bat. Beste bat, niretzat eta galdera ikurrarekin, kapazak sentituko gara sobrietate gehiagorekin bizitzeko, agian askeago. Ekologia denok dakigun moduan da bizitzeko modua. Nola erazten dugu, nola elikatzen garen, zein harremana dugun gauzekin, naturarekin, personekin, harreman ez instrumentala soilik baizik eta giza harremanak, harreman errespetozko harremanak. Krisi honetan oso nabari gelditu zaizkigu gauza batzuk, adibidez. Jabetzaren kultura, kultura posesion, esaten dana, ez da, jabetzaren kultura, heriotzara ematen gaitu. Gure egoera sozioekonomikoa besterik ez daukagu bideratzeko. Nabari agertu zaizkigu globalizazioaren trampak. Eta pentsatzen dut, egarria daukagula, lehen komentatzen nuen moduan, nahi dugu erlazioen eta konfiantzazko kultura eraiki. Gizakiok hori nahi dugu. Hortan, kapazak sentitzen gara pixka bat sobrietate gehiagorekin, beste harreman moto batzukin bizitzeko. Eta berriro aipatzen dut, gure sistema oso potentia da, oso atrapatuta dago. Kotxirik ez bada saltzen, ez badu konsumitzen, gure industria bera doa. Oso komplejoa da. Baina, bueno, hemen dauzkagu, galdera batzuk, reflexionatzeko, debateak egiteko, eta abarrez da. Beste punto bat, guruko nauke planteatzea, da solidaritatea. Une honetan, benetan esaten dizuet, nire ustez behar dugula entzumenaren kultura. Beste batzuk, erabiliko dute hitza kontemplazioaren kultura. Alde batetik, entzuteko gure ondoan dauden zauriak, minak. Irten gure egotik, irten gure zirkulo txikitik, eta begiradaren orientazioa aldatu. Begiradaren orientazioa. Adibidez, maiatzaren 26an, konfinamentuan, Afrikako eguna izan zen. Afrikan pandemian asko sufritzen dute afrikarrak. Hor daude, milak eta milak hiltzen die. Sida dala, ebola dala, malaria dala eta edo gure pandemiak, bakardadearen pandemia, pobreziaren pandemia, desberdintasunen pandemia. Bueno, horre ezagutzen dauzuenak, badakitzue asko gustatzen zaidala filosofo bat, Levinas, eta ni berarekin nator, ez da? Aspaldi, berak esaten zuen, hezkuntzaren muina dala bestetasunaren zentzu ematea. Alteritatea zentzu ematea. Behar nauenaren, sufritzen duenaren, biluzi dagoenaren deiari erantzutea da gizatasuna. Bueno, hortik doa hau, ez da? Eta, bueno, Levinasen diskursoa oso interesgarria da, oinez dote. Baina, solidaritatea hau da muina, hezkuntzaren muina. Konfinamentuan, egon gara, familia ikusi gabe, lagunak bezarkatu gabe, funeraleik egin gabe, hori oso gogorra izan da. Batzuk derrigorrez hartuta etxean, beste batzuk lanean auskalose kondizioetan, oso gogorra eta tristea da. Esperientzia hau, nik lan planteatu dut, ez da? Nik barnean egonda eta esan dut, izugarrizko kondizio honekin. Baina posible da, bizitzea ernegatzen, edo salbaltzen begiradak eta bihotzak.
ezin irten. Baina zenbait jente dago, ezin dela irten. Kartzelatik, erresidentziatik, ez dakit nondik. Ezin lagunak bezarkatu, baina zenbait jente dago. Ezin dula bezarkatu bere umeak etorri direlako, ez dakit nondik herritik, eta hemen daude 5 urte ikusi gabe bere umeak. Ezin dugula pastela egin dendan bukatu delako irina, baina zenbat jente dago ez duenik otordu bat egiten. Barnekotasunak zabaldu egiten digu begirada, bihotza, horizontea. Eta gero azkenengo puntu moduan, eta honekin bukatuko dut, nagore, eta hau da, daukate oso ondo formulatu gabe, baina saiatuko naz konpartitzen nire erreflexioa, ezta? Gabeziak bere alde mingarriarekin eta mingarriekin sortzen ditu utxunia, frustrazioa eta bar. Ene ustez honi beharrezkoa die desioak garbitzeko, desioak purifikatzeko. Zerbait berria sortzea nahi badugu. Ematen du izugarrizko aldaketa dagoela munduan, desagertzen ari direla gauza batzuk, eta beldur handia ematen digu, ikaratu egiten gaitxu. Oso mingarri izan daiteke, baina agian zerbait berriaren promesa da. Desioen menpe bizi gara, budistek ondo landu duten moduan, eta desio horiek liberatu egin behar ditu. Krisi honek, nire ustez, bizitza onaren, Adela Cortinak erabilizun asko termino hau, ez da, la vida buena, no la buena vida, la vida buena, ez da, Frankfurten eskolatik hartuta, eta la vida buena. Ekartzen digu, niretzat, bizitza onaren irudi bat, eta gogoa, ez da. Bizitza oinarrituta harremanetan, interdependentzian, eta ustekabean, ez ezagunaren bertigoari aurre egin behar diogu, uste dut. Zerbait berria sortzeko, bertigoa da. Eta hori egin dezakegu, eta niretzat ez dago lasterbiderik, ez dago atajorik, gure basamortuan bizitzera osatzen garenean. Eta bertan oasia, putzua, Sante Superik esaten duen moduan, bizitzarako ura dagoela esperimentatzen dugunean. Bukatzeko, Italo Calvinoren liburu Las ciudades invisibles, hemendik testo bat irakurri behar dut, oso simbolikoa. Marco Polo describe un puente, piedra por piedra. Pero, ¿cuál es la piedra que sostiene el puente? Pregunta Kublai Khan. El puente no está sostenido por esta piedra o por aquella, responde Marco, sino por la línea del arco que ellas forman. Kublai permanece silencioso, reflexionando, y después añade, ¿pero por qué me hablas de las piedras? Lo único que me importa es el arco. Y Polo responde, sin piedras no hay arco. Bueno, horekin testo zoragarri Italo Calvinorekin bukatzen dute nire hitzalditxoa. Oso ondo, nere. Eskerrik asko, uste dute sakontasun handiz hitz egin duzula, nolabait, hausnarketa eta patxada, eskatzen dituzten gaiak, ildoak eta galderak planteatu dituzula, orduan ez dakit audientzian dauen nonork momentuan
hori galderaren bat, edo txatetik ikusten dute ez dela ezer heldu ondiok, beharko dau bere denpora, ez, galderak planteatzeak. Eta, bueno, ni stage honetan nauenez, igual galdera erresa, ez, egin behar dut, ez dakit erantzun erresa daukan, baina behintzat, bai jakitzea zuk apuntau dituzu, ez da, COVID garai honetan, zeintzuk izan dien, sortu dien galderak, ero ze hildotatik, ez? Etorri dien hainbat hausnarketa, etorri jatzun hainbat hausnarketa gai honekin lotuta. Aurre ikusten dugu, denpora gutxixan, badoiala, ez? Amaitzen itxialdi hau, gizartea hasi dela, ez? Motorrak berotzen, hainbat aspektutan, harremanetan emon diela, hainbat aldaketa, guk geuk bebai beste modu baten irakurtzen dugula, irakurri nahi dugula gizartea, gertatzen dien hainbat ekintza, nola aurre ikusten duzuzuk, nola definituko zinuke, edo zer dator zure burura post-COVID gizartea hitz egiten dugunean, eta bebai hezkuntzari dagokizun, ez? Nola irudikatzen dituzu hezkuntza eta gizartea post-COVID garaian? Hori zer da, galdera erresa? Galdera botatzeko erresa, erantzuteko esan dutut igual esan erresa. Ez dakit. Hori oso zaila da. Nik aipatu ditut, nik hezkuntzan ikusten dutena da, eta ez da on sortzen dana, nik ez dut prozesuak, prozesuak daude, eta aspaldi gabitz horretaz pentsatzen. Baina ja, bat, urgentea da, entzumenaren kultura lantzea. Entzumenaren kultura. Eta entzumenaren kultura da, eta konfiantzazko harremanak lantzea, egiteko sortzeko komunitateak, sortzeko eraiki egin behar ditugu gauzak denon artean. Hori, seguramente guk badaukagu kultura kooperatiboa eta abar, baina, sakondu egin behar dugu horretaz. Adibidez, esaten dut, gauza bat oso importantea jotzen zaidan, ezta? Edo ez dakit, ezta, aldaketa klimatikoa dala, eta ekologian ezitu behar garela. Ekologia da, ez da gauza bat, ideologia bat, ekologia da, niretzat, bizitzeko modu bat. Eta bizitzeko modu bat aspekto guztiak, eta aspekto bada harremanak, ze harreman daukagu gauzekin. Eta gauzekin izan dugu gure gizartean oso instrumental, harreman instrumentala. Eta hori zer egin dugu pasatu, harreman personalekin, oso harreman instrumentala sarritan. Daukat harremana batekin, interes zaidalako. Eta hor ezin da konfiantzazko harremana sortu. Bueno, nik ez dakit, galdera eske oso zaila da, nik zer dakit. Baina, honek, desde luego, ikusten ditut gauza oso importantea. Eta entzumenaren kultura, eta kontemplazioaren kultura. Kontemplazioa zer da? Ez zertarako ez du balio. Zuzoaz mendira, kontemplatzen duzu zuhaitz bat, eta pasatzen duzu hor ordu erdi. Kultura materialistan da ordu erdi galdua. Ez da galdua. Ez da galdua. Hori aldatu behar dugu. Ez da galdua egotea persona batekin isilik, egon. Ez da galdua. Zergatik beti diskursoa batzutan utzak. Esan gabe. Ez dugu ezer esaten. Tontokeixak, batzutan esan inbior tontokeixak, barritxeko, ez dut esaten hori. Baina esaten dut, joan inbiar garela. Bueno, ez dakit. Oso zaila da, bai. Bale, etorri da galderatxo bat, orduan nerea, jarraitu zeike, ze horrekin lotuta dau, eneritzek galdetzen dau, nola sustatuko zenuke entzumenaren kultura eskolan?
eneritz, hori oso galdera zabala da, ez da. Baina, adibidez, aurrezkuntzan. Maria Montessori goin, indala azkenengo urtetan modan jarri dana, ez da? Zoritxarrez eskola superpribatuetan eta batez ere. Baina Maria Montessorik egin zituen ekarpen izugarriak. Eta Maria Montessoriren ekarpen bat izan zen isiltasunaren lanketa. Hezkuntzan. Eta zeuzkan igual 80 ikasle. Isiltasunaren lanketa. Berak zer esaten zuen? Isiltasunaren lanketa zen gure bihotza entzuteko, gure taupadak entzuteko. Edo entzuteko txoritsua, entzuteko bestea. Osea, berak, hori landuta dago aspaldi. Edo beste lanketa niretzat oso interesgarria hezkuntzan adibidez da, zentzumenekin. Sarritan, hezkuntzan zentzumenak die oso instrumental moduan zatzen dut. Ikutu, hotza, beroa eta tal. Hori oso importantea da. Baina gure zentzumenak, barne zentzumenak dira. Hortan, entzun edo ikutu. Zer bizitzen dugu ikumenarekin? Ez da bakarrik instrumentala, gogorra, leuna eta tal, eta klase eta zailkatu, gogorra, erdik eta tal, oso instrumentalak. Ez. Zentzumena die, euskago zentzumenak, baina barne zentzumenak. Izugarrizko aberastasunarekin. Hori lantzea, aurrekin, zentzumenekin, da ikastea entzuten errealitatea, entzuten natura, entzuten bestea, entzuten nire gorputza, entzuten. Eta isildu egiten gara entzuteko. Bueno, adibidez, gero ez dakit. Nire, hasi da jendea animatzen, orduan aurrezkuntzatik irakasleen prestakuntzara egingo dugu salto. Nola sustatu entzumena irakasleen prestakuntzatik? Bueno, gu saiatu gara huezin, 10 urtetan. Entzumena, pentsatzen dut, gazteak, eta nire esperientzean, eta gazteak, 20 urteko gazteak, 18 urteko gazteak, zu proposatzen badiezu, isiltasuna egitea, agian lehengoko egunean barre egingo dute. Oso urduri jartzen die, oso urduri. Baina pixkanaka, sartzen die, eta egoten die, isilik. Bere gorputza entzuten, ezer egin gabe. Hori da, arnasketarekin, eta barrezta hori, Anak esplikatuko zuen lehengunien, ez da? Ana, ez nauen eukerarik izan egoteko entzuten. Baina, hori, entzumena, zentzumenekin, horrekin, narrazioekin, eskerrona lantzen, eskerrona, ni harrituta gelditu naz, gaztekin. Eskerrona lantzen duzunean, nola lantzen duten eskerrona. Eskerrona, eta eskerrona zer da? Entzutea. Eskerrona da, kontzientzia hartzea, zur zaudela. Zuke egin didazula izugarrizko mesedea gonbidatu zuna etortzen. Zata, buelta, errealitatea bizitzen duzu beste modu batetan. Eta irakasleak, ez dut, horretaz formatu behar dugula, baina serio. Nahi badugu, entzumenaren kultura bat, harreman, konfiantzazko harremanak elortzea. Hori gainera ez dago, edozein gauza lantzeko. Baina berdin zait, pintura, matematika, edozein teknologia, gauza berak, pasioarekin ze behar da. Konzentrazioa eta isiltasuna. Ez dago modurik, ez dago atajorik. Hortan, gainera hori da harremana lantzeko eta hobeto bizitzeko, ez da? Baina zientzia hobeto egiteko,
Zientzia egiteko, eske behar duzu konzentrazio eta isiltasun. Eta gure gazteak eta normala da dispersio handia bizitzen dute. Bueno, guk helduko bai. Gure gizartea oso dispersoa dago. Interes asko daude dispersoak izateko. Interes handiak. Ez, gu izen behar gara kontrakulturala. Dispersio hori ikasi behar dugu konzentratzen. Gero, egoteko ikasteko a fondo. Zientzialari onak izateko. Harremana onak izateko. Eta bar. Bai. Bai, horrekin lotuta, Adibidez, esan ere? Adibidez. Horrekin lotuta urrik bi galdera planteatzen ditu. Bueno, alde batetik entzumena irakatsi nahi duenak entzuten jakin behar dago, ezta? Osa hori prebio bezala. Bai. Eta prebio hori erantzun ostean ere, eskolatik, unibertsitatera eta gizartera salto egin honetan, onartzen edo permititzen aldau gizarte honek entzutea garatzea? Bueno, permititu bai. A ber, lehen esaten genuna, gure sistema oso potentea da. Sistema bizigaren sistema ekonomiko oso potentea da, eta konsumismoan dago oinarrituta hainbat gauza, hortan, klaro, hor dauzkagu izugarrizko erronkak, ez da? Baina hori da guk nahi badugu eraikitzea entzumena. Osea, guk borrokatu behar dugu. Ez dugu jasoko. Osea, gizarteako lan ez digu emango. Espazioa sartu behar dutxugu. Gure harremanetan, gure kulturan, gure, ez dakit, eraikitzen ditugun zirkuloetan, espazioetan, eta abar. Momentu honetan, ni pentsatzen dut, jente asko, agian galduta, ez dakit nundi jo, ez dakit zer, baina ari da bilatzen espazio horrek. Eta daude, zorionez, gure gizartean, anistasuna gero eta handiagoa da. Osea, zuk hau, barnekotasun bidea, entzumenaren bidea daude, bide oso desberdinak. Gero, denok, ulertzen, amankomunian gauza pila dauzkate, funtzean, gauza bera da, baina bideak desberdina die. Hortan bakoitzak aurkitu behar du, bere bidea, bere espazioak, bere... Bai, nik ezagoa dagoela. Eta jente asko gainera horretaz laguntzeko prest. Laguntza behar da. Nik ezago sarritan laguntza behar dugula. Laguntza. Laguntza horretan, harreman ero konfiantzazko espazio horiek estrukturalak izan beharko diez, nonbaitera heldu nahi badugu, edo gutxinaka eraikitzen den sare bada, hau da, esplikatzen az, kulturalki erakunde izan eskola, unibertsitate, enpresa, gizarte mailan oinarrietan horrelako kultura bat eraikitzen den momentuan, danok bide horretan aurrera egiteko aukera gehiago edukiko dugu. Nola eraiki daike horrelako egoera bat estrukturala izan aldana? Hau da, ez txikitik, ez, gutxinaka, baizik eta oinarrietatik aktibatzen dana. Badau modurik, konfinamendu honek eta krisiak eta egoerak emondozku aukerarik horrelako estrukturak eraikitzen hasteko, ez dut esaten ondiok dauzenik, ero ez dauzenik, baizik eta eraikitzen hasteko aukera emon aldozku honek? Ba, nik ez dakit, baina, hombre, konfinamentu honek, adibidez, deno gelditu gara, zur eta lur, harrituta, maskarilla honik, danak ekarri behar txinatik, ez da. Osea, izen da,
respiradoreak, ez zeuden. Osea, hortan, globalizazioa, nik pentsatzen dut, hartu dugula, ez dakit kontzientzia dan, osea, ez dakit heltzen garen, baina zeozer lokalagoak, osea, estruktura lokalak oso importantea direla. Eta txikiak, eta gertu dagoena. Nik hori, ez dakit esnatu, ez naz ausartzen hainbeste esaten. Igual konfinamentoa beharko genuke urtebeteko konfinamentoa, pixko bat esnatzeko gehiago. Baina lokalak, hasi behar gara beste modu. Eta nik betzot egarri hori dagoela. Tan estrukturak, bagian estruktura txikiagoak, baina, lan estrukturak, unibertsitate bat, eskolak, hezkuntza proiektu bat, udaletxe batetan, ez dakiz zezaretan, edo konsumo, eta ez da berria, konsumo sareak, konsumo kooperatibak, ez dakit. Eta ze baldintza beharko ditugu estruktura hoiek egonkorrak izateko? Eta ni zer dakit. Zure galdetzen duzu. Nik ez dakit. Egonkorrak, ez dakit. A ber, gauzak denbora behar dute. Alde batetik, denbora behar dute. Barne prozesuak denbora behar dute. Eta erakundetan barne prozesuak denbora behar dutela. Hori bat, denbora behar dute. Nik hori esango nuke, denbora behar dugu. Baina denbora ez egingo dut bihar, ez. Kontzientzia hartu denbora behar dugula. Gauzak ez direla aldatzen horrela. Baina, hori Margaret Meadek esaten zuen, aspaldi. Baina gauza txikiak, naiz eta pauso txiekiak izan, pausoa dira. Ni betza pausoa direla. Eta estruktura batetan eta gauzukun galdera da, eta hau, inkorrezta. Baina, ni betza hot, bat, denbora behar da. Baina pauso guztiak oso importantea dira. Eta orientazioa, jakitea orientazioa, nora nahi dugun, Joan, nik esan dutena. Barnekotasuna ematen dutzu sensibilitate bat, usaimena, usaimena, ia noruntz nahi dugu, Joan. Edo honek Rafak esaten zuna, galdera potenteak dauzkagu mai gainean. Zer da gizakiaren muina? Zer da gizakiaren muina? Orduen, gizakiaren muina, eta gero, pentsatzen dut, oin nik ikusten ditute politikoak eta ez da kongresuan, lotxa ematen du, ez da, lotxa, ez da gitzun sartu, ez da. Gauzak, nik ez da pentsatu behar diela, dana da interdependentzia. Interdependentzia eta bakoitzak, adibidez, erakunde batetan, ez da, bakoitzak daki gauza batzutaz eta esperientzia batzuk, denon laguntza behar dugula. Ez daudela espezialista batzuk, ez da, politiko espezialista batzuk, eta horra ez gora, ni bezalot ez goia zela inora. Elkarrentzun eta gauza txikienak garrantzia izango du, baina hori kapazitatea izan behar dugu hortarako.
kapazitatea, aparientziak, gure gizartean eta gure sisteman aparientziak eta oso importantea die. Hori liberatu behar gara hortik. Nun baitxera heltzeko, nahi badugu benetan eraikitan, aparientziak, joan behar gara haratago. Bai. Sakontasuna eskatzen dauen hildoak markatu dituzu eta sakontasunera heltzeko denbora behar da. Eta ñabardurak nun dauzen ikusteko edo ñabardurak nun dauzen entzuteko denbora behar da, ez? Entrenamentua behar da. Eta denbora azkenean batzutan lehentasunak markatzea be bada. Noski. Denbora personala eta taldekoa. Aragaik esaten zuen, bere hitzaldian. Entzun nunez, esaten zuen. Ez. Daukagu aukera, hartzeko denbora eta pentsatzeko, ez bakarri pentsatzea zu irailan nola jarriko ditugu mailak, umeak ez dakiz zer. Ez pentsatzeko. Hortarako, berak esaten zuen, ze behar dugu? Gelditu eta pentsa. Hortan, nik ez prozesu hauetan dala bakarkako lana. Eta horrek inoiz, eskusko inoiz, nik, nola itzengo dut isiltasunari buruz, ez badote egunero isiltasuna egiten. Ez banaz gelditzen egunero. Lehengorien irakurtzen nuen, da irakasle bat, Pragako irakasle bat, soziologo bat, zaguna eta tal, eta berak esaten zu, elkarrizketa hortan, udako hilabete bat, joaten dela mendira bakarrik, internetik gabe, mobilik gabe, pentsatzeko eta idazteko. Nik hainbeste ez dugu egiten, baina esaten dut behar dugula eta ez badugu egiten, oso zaila da, baina taldea, eta taldea. Ez dakit dauen modu hobi haurik bukatzeko, bakarka eta taldeka nia eta gua, ez, lehentzuk aipatu dituzun kontzeptu horiek horrekin amaitzea baino. Ez dau galderarik eta nire erlojuan arabera minututxo bat falta da zazpiretarako. Orduan, zazpirak gainean ditugu eta orduan gaurkoz amaitutzat emango dugu webinar hau. Mila esker Nerea eta oin esker ona praktikatuko dugu gurekin zure hausnarketak, ideiak eta barruan zaukatzun hori partekatzeagatik. Eta mila esker noski, pantailaren beste aldean zaudeten guztioi. Gogoratu, ostegunean Amelia Barkin izango dugula gure artean, familiak, arrakala soziala eta COVID-19 zer ikasten ari gara, izendatutako webinarrean. Eta datorren astean, azken astea denez, egunero, astelenetik ostegunera eskiniko dugula webinar bat, eta izena emateko lotura beti bezala, sare sozialetan aurkituko duzue. Eta besterik gabe, mila esker berriz ere gaurkoan gurekin egoteagatik, zaindu eta ondo izan.